Argiaren podcasta. Hostia, bueno, espero. Hola, Thor. Hola. Hola, Izar. Hola. Bueno, ongeto beste berandu atera. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Gauza asko da hemen komentatzeko, Kevin. Bai, bueno, Gauza asko. lehenik eta behin. Eta ben, abien nun gauden, ez? Bale, hori da, bai. Basiko hortik errezago dela. Vale. Hau ez da gure... Ez da guria. Konfort zona. Hau ez da gure konfort zona. Ez da bat ere... Bueno, konfort bai. Egia zen, hemen etxe bat egiteko moduko... Espazio du. Bai. Bai. Non gaude? Zer da, Gauz. eskibatu... Gauz, Etxebeste. Barakaldoko jendeak ulertzeko moduen, Aupa Etxebeste pelikula grabatu zen etxeko ganbaran. Join, bera. Konkretuki, Bergarako bezarkada gertatu zen herriaren plazan. Oda, Bergaran. Baina, Bergarako bezarka, Bergaran izan zen. Ez da egin. Bera. Eta gero gauz, bueno, a ver, betiko laura gauz, baina, Thor, zure agotza pixkat Bai, aldatu egin da, ez? ba, pixka bai. Zer dela eta? Ez naiz, Thor. Ah, Thor naiz? ez da Thor. Ah, vale. Kapitan Amerika da. Thor. Miguel Ángel, Jator. Horti altzi Torrek, Thor. Torner. A Torner, ez gozo jatorra Zena. matei. Ja. Ez? Nuztena Jator, zala, baina bueno, txet. Miguel Bueno, Ángel Jator. Rodríguez, Bai, Solidazu, Bai, opa. alias Miel. Bai. Eta Izar, zure ahotza Bai, uste dena izela izan. etza Izar, ez? Garbine, Larrea, Itu, Ralde. Ondo, bai. Zia... Hor, bi izan. Bueno, ni danoak etxo, zen izen, Kevin... Zelan, Kevin? Kevin McIntosh. Macintosh. Uri bezalgo, bueno. Hori bezala, McIntosh. Ah, txai, Ni, zuzutau. Kevin. Slater. Bueno, Eta Slater bigarna. Hoxe hori. Izar eta Torres daudela. Hobekin egiten dakiten egiten ari direlako. Bizizalearena. Eta bi bekadunek abiteo. Bizizalearena? Bizizalearena. Ah. Izar urrun, ari da bizizalearena egiten. Dakit nun. Eta Tor... ezagutzen moz, Eta... gauzat, aurikularrak ez duzu erabili? Ez. Osta, botanik erabiliko. Ez den zuten. Vale, orduan. Baina probau, hobeto aislatzen du. Vale. Bai. Eitza. Erdan bi bekadunek ditu oso kualifikatuak, ez? Bat, segurazki, gai zehatz baten inguruan munduan gehien dakiena. Hola? Apal esan da? Ez. Ke ba? Ba, zein da bat hori? Ez que, zein da? Hemen, aska da. Hostia, nire bai? Hostia, Lucixo morde. Gaur hori utzi. Bueno, bat. Eta bestea, Ez da Bestea? aditua. Ez, justamente. Zu ez da aditua, ez? pertsona. Ez da baditua. Gainare adiktuak, naski maiz. Bueno, naski ez, respetuz, Iribitzen ja, doin, no aliute zentua izan. Adituak gauz bateatik asko jagite, baina gero gauza askoatik gutxi. Argi giliardi jende horrein. Gaudena batuta. Gero pustu egituk. Normala, gizakixik. Normalin gizakixik zite. Ja. Sospetxosua. Eta aditua gehiago hendik. Bai, argi jende horrein. Esan Garbina benpetzen, Garbineri ondo geratuko zitzaion Podemoseko buruan izena bakizuna. Hostia, ez? Nola? Jone Belarra. Hostia! Ez? Hona izango zen. Agian izen horrekin ez zinateke ibiliko biltzen zaren gauzetan. Bai, egia, baita. Ez nik, bira, jake Podemos aipatueken usteia gaur errejoneko ondo esan zian personajia eta persona zeudek. Eta ni personaje hori utzi nahi diat, eta gaur beste persona batetik itzein. Ados. Nik guztua kontrakoa. Gaur, Kevin naiz, hemen pertsonajean ez. Osan. Ni pertsonajetik ilo. Klaratuko. Bueno, hemen dago zor kitatze historiko berezi Samuel bat. Agian nik hori Ahora te guntau ba?
Oin zuek esan, a ber, zenbat sinisten duzuen. Hone momentua dezke, leheno, dostelak junengok. Bai. Tema honea interesa galdu hoi. Zo tipo bat, bergaran, ibiltzek erlagin, estixe eta mundu hortan. Ez eta moze izen da. Estitxu... Erlaitz. Bai? Erlaitz este, gora oso zek. Erlaitz. Boa. Erlantz, barkau. Erlantz. Eta imaginu zu Flipanti. Bai ba, eski, claro. Imaginu zu azten zela. Bai ba, ni bodan itxuan kurrikulun, Bai? Bai, baina Buah. geixegi. Erlantz eta miel. Hori da. Hori, fijazizionan tipo horrein, zeba, claro. Erlantza eta miel. Lorea falta dek. Lore. Bai, bueno, hortxo hori. Erlantza eta miel gustatzen zait, marka bezala. Ona, Cristiana. bertakoa, ekologikoa. Zaur kitatze historikoa. Aspaldi, ez da kitatzea zenbatein. Berandu eta hankalurrineko artean, hor basegon elkartzea edo... Bueno, ni horrekin egon, eta bati baino hori izan nion, zerbait, elkarrekin egin. Faitxu bat, juntaizo bat... Bergarako bezarka da moa, baina... Bai, hori, bezarka da eta bergara izango gabe. Pargatu gin, eta osaiek. Ta utzi, eta azkenean, utzi gintuna beste bat izan zen. Gainera bihazte barru, oin bitu edo, no izan zen, hori zenbat urte pasia. Bostean, 3 urte. Segurolarenak egin zunana, Bai. 3 urte. Beraz, nik ez dakit. Ez da iguala. Falta jendia, eta ez bakarrik buruan daukazutena, beste batzuk ere amarko ezien junta hortan, baina ni postutzen naiz. Naiz duela. Baina justo... Urte eta gero. Nire postutzen ez. Bai, itoitzeko dezian hemen Eso gabe ba. eta postutzen naiz. Bezarka eman galdeu. Zuzenian. Bergarako bezarka. Venga, Ingu. Bergarako bezarka. Engaño, Bai. Baina esan zerbait bitate. Zarkada, tenegea, mikro bat erorik da lurrea. Es que erradizun raro funtzionatzeko bezarka di baino, bueno, egon da. Euki fedie gure. Erratia bere gabezia dazka. Bai. Hori ere gu ezela. Bueno. Bitu bai, tak. Arke zeiu. Bueno, hola bai. Bai. Eta ni, jarrituko eta, Jarritu. zuek esan. Nik eskertu nahi diot honi, saio hau, barkatu, jende guztiari, kenduta. Badago jende mota bat, semaforotan, pasatzea doanean, gizon helduak. Nik uste kolektibo hori dela. Eta zu joten zadelatan, ez da bera pasatzeko aukera dakan. Esate izu, 6. Bai. Os jende guztiari salbo jai, nahi diet eskaini gaurko saioa. Ulertzeat. Gaur bi jandizkit. Ulertzeat. Jende peligrosoa hori. Hori aginte makilla falta, bizitzan. Igual urte batzu barro olakoak bihurtu. Bueno. Peligro daukao. Bakotzu peligro aurrekoan esan zuen adiakin gristen zebitzela. Bai. Bai. Baina griste ze griste mota. A ver, zei buruz. Bat fizikoki gristzu? Txisto nik inoen, aurrekoan. Bale, barkau. Esto zuntzuten berandu egi, Ez, ez. Nizte errestia ditzen. Ixe zerrestia ditzen. Txe griste estandarra. Okerrena dana. Txe griste berezia balitz, pues etezu, bueno, Griste ze tipo konkiz ikusita hola. Padelean joka. Padelean, bai, baina hori ematek. Atletik ikusi. Bai, bazea eza griste motan. Ja, animo. Abuelo purrito bat erre, beste gara izarra gogatzeko. Hori jenduz. Bai. Bai? Claro. Hostia. Jarrain ezaken, baina... Hori baina triste hori, ja... Bueno, hor bazio, gehiuko nitxoan, aste arte atzaldetan arranda ireko. Hor etxo ezerre, ja. Hotei sobrak, zabe. Hostia, kontrolo jenduz, arrein egian mobidea. Atzaldetan. Zu kontrolo jenduz? Baitarte goizien zutenak. Alde arrazio, guzti alde. Atzaldia egiten berde. Bitu bera zala. Oin betxuneri. Janin berde. Jarrain berde. Garbinela, el dut. Arraia janin berdek. Da, goizegu alba, ez? Bai, freskoa. Batzu lorpen bezala dakatea, raindegira juna izatea, osea, hola, rollo, ez dakit, herriarekiko lotura, eta gauza horiek egitea, eta ez dakit.
Batzen maite dute hori. Hemen ez da honor, Bai. idatzi dautzi zian, liburu postumuan iniziazioa arrandegian. Eta gizon bat iniziatzeala ez solda usten, baizik arrandegian. Osea, hango hanra artean, hor eman inberdekire maila. Ja. Eta hori oso netzat pasarte interesantia da. Hizkuntza ere hor berezia da, Ridikula hundila iteko arresku dakak. Bai. Eta hanra artean humilazio handi bat jasatu daukak. Orduan, osea, badek igual soldautzan jasati hautzaken mailako humilazioa. Arrandegia, nimi alabez ausarta ikuste, arrandegira juten, gaina atxaldez. Baina atzaldetan, zerrez inorretzion, Ja, izotzare urtutazok. Arrandiko launen zeunat, Pakistani xeen beha. Poza hartzen sartzen nahi zenin, asko gustatzen izten beha. Bolinete arrandegia. Bolinete. Propaganda pixket, ez? Hostia. Ni propaganda salina. Nik uste bergaran falta dena dirua dela. Bai? Claro, ikusten da. Ikusten da... A ber, gara zona batzutan bazia, beste zona batzutan etxio asko, Ez. Bolinete arrandegia ondo torri bazioan, impulso txikioa. Ni orduan, rito pasa hortatik enez pasau ondion. Zeiz pasau. Ena bizon duta. Zer uste kongelaua peskano bat daula. Ni garraina ez dut erosten. Aztian behin jateot gurasoen etxean. Faten ez gurasoen etxea, eta ea garbi esan xatei, ni faten ezen arraina gari. Agindua? Bueno, eura guztu egin dabe, baina, bai. Ja. Ez du kontrola egin da, temia, ez da gehi. Baina, egizte prozesua ez da azten arrendigen iruzten, hor mugarria da eskolako parkeak eta eskolako patioa. Hor azten da egiazko prozesua. Zati. Eskoen parke aldaketan da eskolateko. Ze prozesu gristasunan? Bai. Claro, horren inguruan. Bai. Gauza gaurot esan horren inguruan. Nik esako denuen tipo bat, Iñaki seguro izenuko. Beak ez... Aipatu alde hori. Bai, aipatu hori. Bai, ondala, bai. Hola, gutxi. Beak esaten nuen, adinakein, igual, aurrukon esan nuen bai, gentia, pertsonak gristen paten diala, eta nahi begira jarri zen, eta zuiri hori pasa guztatzu, hola esan ostun, tum. Ja. Bai, nahi bai, seguro. Bai, hoi gola. Seguro. Gristen maia ezberdinak egongo dira, eta hori dena, baina seguro. Hor gris pelikuli ere bazio, ez? Este tipo... Kolore guztietakoak, Eta hartz bat, gris li. Bai, bazio, abaniku ez abalak. Zeu nola griste izen? Zuek zeta etorri zaiona, zeta etorri zaiona. Arraina, momentuz? Nik ekarri india txokolata eta Vale. Miguel Ángel. A ver. Zeta, zuze. Zuek, kalderi este hori, zuek ze. Bai. A ver, guako... Kusi aldek, Padelko, resto hori. Guako proiektu bat. Bai. Guartean dago proiektu bat. Zeinek, berandu egi? Bai. Bai. Da, enpresa baten proiektu. Ze enpresa? Zela, enpresa? Argia SL. Argia.com. Bai. Enpresan proiektu bat dago. Decipaio.com. Eta saiatu gara azte honetan programia egiten. Eta zuekin jozue programia salgau. Zue batik ez balitza, ez da naure hauten. Salbatzaiak? Gure eroiak, aztenetako eroiak. Saiatu gara juntaiten eta ez du koinzidu ordu baten bez. Eta beraz? Eta ondorioz? Ondo ni guantxan behatzen hauk. Ja, bai. Beraz, hemen gaude bi kobratzen ari garenak, eta bi ez duzuena ikusiko ezta zentimo bat ere. A ver, baina lagunduko duzuena, da independentea eta hori dena... Baina propaganda egiteko eskubidea. Zuen proiektuen eta zuen enpresen... A ver, nik bat... Bueno, Garbine, ia lankide dugu, hori izan da, Zu horriak jendeza. Garbine sartzen da Durango kasokan, eta azten da hor txin, lepo ite A ver, orduan ze, irure korratzen zuen, leku erditia ni zer no pamen. Baina, bueno, nire diru dana, hame irazti baten dana, bolineta arraindegira, donatzen dira. A ver, zue berdin jezuen. Ni juni gonok erostea. Jun? Atzaldetan de honena, neustez. Atzaldetan. Bai. Bixiu beigorri bat. Tranquilamente, beha gaitu lehio. Esto, ¿cómo se llama? Adibidez. Da, nintzen txarra, gorri luze bat eta. Dia, arraxatit, zigonean ja. Promo zu, baina. Bueno. Baina? Garbantxoe, hola oso zeik zen. Garbantxoe? Zeitzen. Galantxoe, este. Arrastike. Bez, ibai jakin. Galantxoe. Ez dut zela gauza horri.
Antxoi matezia, Antxoek, ez? Bueno, Ja, holketan benetan. bai. Hori. Ze. Zu galetun berri duzu guri horren buruzko Ez, galderak. berandu egin debekatuta. Hala, hostia. Elkarrizketa debekatuta gaude estatutotan. Zela gatu bai, eta izarrek egiten dagoena, depona galderak egiten dagoena, baina. Bueno, baina retorikoak. Euskal Herriari botatzizkio eta orduan Euskal Herriko ordezkaritza bezala guk erantzun. Bai. Beak zuek galdetzen dituzuen, norla Bueno, gauzak. orokorrean. Galdera deszentralizatuak. Bai. Bitcoina bezala. Zagutu batko zenuk izare. Izar eta bitcoinen artean erlazio bada burduan. Bai. Deszentralizatu da, bisek. Vale. Itzia zein dan, Izar? A ber, ez da egola. Eta bitcoina bakitu zein jan. Bai, hori bazaia zein dan. Bai, eh? Gaur esan tipo batek Bergaroa plazan, gaina tipo hori zeutze zuen danok, zantzik. Monzón. Gu frikixei, ez bizizio. Gu frikixei atuk, da beti izin gatuk. Eta goinean hemen Bergara mailan, zea bat, friki talde bat, izen ez da esango, friki talde beti otetuk. Friki talde ordenadorak eta ze programa hartzen eta ni, eta hor, jende hori, respetu zain hau, ematek ez. Ez que justo horreko programan honen guzikoen berba. Benetan? Bai. Ni friki edala da nekoan oinatin, horregatik. Bai, pehau etxeik, tio. Ez teatetu. Eta tipo batek arrezula, hola, bueno, hamen, zazio, bitcoin. 20 zentimo baleixo etxik bitcoin, erosiko aldeu. Eta, erosiko gehiago, erostekotan ituala, bitcoine, 20 zentimotan. Bitcoine 20 zentimotan, bat. Eta, beste gauze mordu zauzkeala, eta, bueno, astu inituala. Eta urrengo honin, ja jatakiston disparoi jozula 100.000 euroa hori. Urrengo honin. 20 zentimo jarrita. Baina etxean erosia azkerin. 5 euro erosia ertitxean berez bakoitzen. Aztu zitzaion eta galduik... Ixe multimilionazio, Bai, ze. Baitu. Gaur kontazio hori kasualidadi, Nori zai hori pasatu bizitzan, ez? Ni ez. Nahi beste gauza batu tokatz ezkin bizitza. Ja. Adibidez, bizikleta bat. Adibidez, bizikleta bat. Jo, Bitu hori adoztu zezakegu. Gaurko saioan truke, bigarren da, Rikola. Zer? Ez? Sari bezala. Zer sari? Ez sari, pues gaurko lanan truke. Vale, puta madre, eskerrik asko. Hemen, esan behar dago, bat bizikletaz etorri dela. Ez, pedala galdu biat. Orduan ezin diat ibili. Debalde tokau zaia, baina pedala ez zuen ona. Eta ban pedal berria jarri. A ver, Rikola propandingo aldo jo. Nahikena. Bitcoin gutxiago eta Rikola gehiago. Ja. Bizikleta hori tokau zaiten da, deitu zianen farmazilaiak nerviosa dena jarri nituen. Enin doan joan bila. Unibertsuekin oso alineuta zauz, ez? Bai, nizatea hori. Nola da hori? Ez ikusi nian, baina guan nola pixkat, hori... Ez zuen, kriston feriak gine, hori, ene hitzei toko gu, baina bazpa erosi karamelu. Eta ego fuerten hau egitza izan, farmazetikoak esan ziala, pasan garaia zuri farmazetik gauza hon bat tokatzekoan oizpait. Joso. Hori oso jebi, zaiaken. Hola, Hostia, vale, ondo. Osea, zuk hemen karamelak ez da dituzu ondo. Osea, beste Hostia. generua ez dizute. Ja. Egitazko gure generua, eta hostia, hori goi izan dela, hola, zierre modun, bai. Hala, oso berarte. politia, Bueno, politia gorra eta... Ez beha sinzera binuan, kolega gaitu. Joso. Brometan bezala, Honetan benetan. Honetan benetan, da tak, bizikletia eta gero ze pasabor. Horgetan benetan, zer? Zer da horgetan benetan? Ba, beha gerdi brometan, baina egia esan. Eta podcasta. Ez que nina biz, bai, hori da, eta... Podcastare bada, Arbine, a ver. Literalki erabiltzen. Vale. A ver. Podcasta. Bueno, eta zuek zai representante batzuk, ez? Hobekuak. Hobeda benetan. Horretan... Bai. Ja ez nauk. Ez? Ez oina taldi da. Baizea. Bai, nizoa kargoa gexo, baina jefie taldi da. Dictadura demokratikoa. Bai, hori da. Hemen bezala. Azken iez jefe benez? Bueno, hemen txo jefe itxo, hemen. Hemen soldatapeko jendea zio, eta gero gu. Ja. Ba, zena ez zatik gauzak? Zuz eza, jefe bat, buruzuna jefia zizen, baina berez jefia zarena. A ver, antolatzaile principala nina goinarte. Claro, proiektue, bakizuen bezala, ez? Ba, hasi eta bugau betek. Da, aztek. Netzako hasiera bat ditu 3 urte. Proiektu baten hasiera bat. Da, gero ja nola jutean, ja. Lehenengo urtien impulsuen ni mantzuat, baino, nik zoa fedietako izeteko, ba, taldia ja behan hortan, jungo gala
Ja. nire rol hori Irila hartzen. kentzen. Bai, horiek. Adibidez, maixa tekniko asuntotan, gozen, hola, batema entrevista erdi hau, hola, baseo lana. Zure aboango erdia moan, zure boteria disolbatu du herrixan, ez? Hori Herrixa helburu. autogestio da. Hori Modu autonoma baten, Ba. artian, Bai. artikulu da, jentia. Bai, ja, artikula ditu hasi juk lehelenak. Bai. Hasieran, ituan talde txikixe bezala, danea behatzi uste gala. Konfundiute bali mano esan lasai, Txekia. Uste behatzi gala, behatzi argea. Ez que asko ju, ja, Sortzio behatzi, más o menos. Ez? Olgurie. Bat izan ezik. Bat izan ezik. A ver, Amar. Zete nitxe? Zaila? Eta zati ze da, podcast bada orduan. Bai, irrati saio, sume bat, bai, hori antzatza bat, desente. Ia. Nundi sortu da. Nundik? Bai. Ze lekutatik, ze grinetatik? Bueno, Maitasunetik. edo Zer eko iraganetatik. HL zagoan, iraganien. HL Hanka Lurrin izan zen podcasta, ez? Bai. Eta hor, zinen, denpora geixenian, zeu, Bai, Miguel Ángel, bai. Jo, Mamo, Bai, ondo ez. Gustatu zaizue papela objetiboa, rollo, ezer jakingo bazenu bezala galderak egiten, tipo, Bai, rol hori- pedagogiko, Gustatzen zigo. Pedagogikoa, barkatu. ez que zitzaian, ez? Ingurumene zitzaian, orduan, ni ikutan agurta. Bai, ondo ez. Ingurumen ona, eman diozu. Oin nabil gure zuek esten eta publiko esten nabil. Ondo. Eta hirugarren pertsonia, Iñaki Segurola, seguramente, entzuriek, Ez zotuko, bai, ja, programa montaña lau aldi zertendik. bai, seguramente. Gustu hango. Da honekun. Bere protagonismo kuota egin. Osea, Gustoa. Gero, Hanka Lurrin bizirik eguenean, Bai, esan zuen, zuzutako bat ikin bada, bai. ni sartuko nintzela. Bai. Nintzen, bere suplentia. Hori da? Bai. Nintzen eta, nintzen sartu. bueno, Ja, Ze hostia. bai, sartu itzan nola bait. Porque olgetan benetan bao. Vale. Mateik, bai. Vale, ya está. Claro, sartu baiz. Vale, ya barrunan. Vale, serio esto. a ver, hirugarren begira da bat, zuek oso barruan zaudete. Bai, denek hitz egin gexegi. duzue hor, Venga, gainera. venga. Da podcast bat, txio batean edo tut batean laburbilduta. Lehen aipatu de, unibertsorekin alineatu. Ola bota eko pun, oso alineatu zaude unibertsorekin. Gauza infinito batekin, marra bat zuzen egitea balego bezala. Pues hori izan ziteken, logetan benetako, gai bat. Alako gauzeta zitzen duen, jende mota bat. Bai, atrebitzatuk. Batxe, niretzako olketan benetan sartzeiek ematik aukerie, ez ematei oso pedanti ezela, ez? Osea, espiritualidadeatik serixo itzetxeun jendiek nazki izatu direktamente. Ja. Ez de nazka... Ados. Hasieran gaina nazka hori ez da identifikatzen, baina gero txu otorri ez. Bai, etorri. Arrapa jau, Bai, gabina hola, erdilotza jalo hartza egola, naskie, golpa, Bai. implosiona bezala jai barrun. Ba- Desalkatu deken zuaitz hori egiten du barruti sartao. Hori pasatzek. Hori, zein tema txakiat, igual zaila juena ikutzeko, nolabait sartzi intentau, bueno, pretentzio garbi etziok, baina, bueno, Ematen da. hori bazio Bani pixkako justo- hori. Gaur, jorratu zuen, gainera, Ibai, Kevin, bai, nintzen. Kevin da, hostize. Ez que... Zauz, oituta, A ver, nahi pertsonekin erlazionatzea. Vale. Oin, ez zauz nahi pertsonekin erlazionatzea. Vale. Oin zauz nahi pertsonekin. Claro, ni oitu merdiat. Hombre, oitu? Gizakiz jazten den pertsona batek, ez dut zio besteatik, ezin dela existen izan. Ale, bakau. Bai. Ni ez da gizindan, azkena ez da izango aurrekoa o ez da baina intzundu danetik, nago, lo egin ezinik ez, porque gaueko porritak asko laguntzen du bertan. Baina hor niko ondo lortu gabe. Eta ez dakizuek izango zaten honenak azaltzen, baina han esan zineten ez, ni baina beto jakingo zuen, ze hostia dan, Bueno. superpoteren eskola hori zauzkoa. Ni nahi du, badazka potere batzu, baina nik superpotere hori niretzat eta nire sementzat. Sartuko gaurtan? Ba, Lehenaz ni- moan, bikimat zarrera moan, lehenengo garbiniko kaketia programan bebai. Bai. Garbine famosa da, A ver. ver. Nik garbinena, ni esplikau. Bitu, nik garbine,
programan, nola sartuan, nundi sartuan, asko gustatzen iztek, hor laun, azpadet jela honeak juk. Ni belar munduetan, nei beste temak garbinei, hor itzetxeatenak eta freskure batekin, eta hortik beste garbinea bezala, ez? Alaik. Oh? Bai. Nondik uste? Izkutu daukaten pertsona bat, baita ere. Etzakiat, adornatxo barrun asamblea bat zeukeu. Ni barroko umei txikila zeukea, barroko atxua zeukeaz, barroko antxua. Eta gero, beste bat, mielekin ateatzen beste pertsona bat. Egu azkeneko 3 urtietan lepo itzen diau, eta, bueno, egurra ematezio telefonoi bat ipat. Bai. Bazeo, beste pertsona hori ere bazeo. Gerrek hemen mikroaurrean ez dizkiagu gauza horik. Jone belarra ez bestia. Bestia. Eta gero, hobein jente asko dau, ez? Eta gero antolaketan da talde txikitan bezala, ez? Orduan, zu dongo zinatekete, talde txo baten mogua. Ez, biten zio, garbine bitaldetan zio. Gutxi izate bitaldetan zabetenak, ustea bakarra. Polivalentia, abai? Bakarra? Ia izela. Bueno, Ana Arena ze bai. Bueno, tardón, nire bai. Zera promo, horre balio du, pero eta pau, Bai, egixe da. Bai. Bueno, hola, hori ditzingoa etorkizunin, asmue danok misteko, danok... Mixturak. Bai, danok artin sortzeko. Hibridazioak. Uztarketak. Alkar misteko. Batera garraitasunak. Alkar mistu. Vale, orduan... Zeba ez. Bai. Hasi zuk, orduan, zauz interesauta, orduan benetako, bueno, 7. programa usteot, orduko edukiaz, ez? Zea. Niretzako ja, saio bakarra. Beste guztiak... Zarautzen zer dago. Ez da sin más. Beste guztiak, ni... Ja nuen esan nahi, baina... Kanta eder hori jarrita gero, ja bera ditu programa. Kanta txarrago bat, hartu behar duzu hori, nire gomendioa. Baina saio hortan, kanta benditu duen bakarra. Osea, oendik ez dakit nondik hasi. Begiz gendiko ikusmena zari naiz. Zut bakizue, jende... Visión extraocular. Bai, ingeles ez bai. Orduan. Zuek esan. Ze hostia da hori? A ver, hori... Ia joen programi ez? Nik ayudia baina zuek esan. Zuek implikau bat zuek zeate. Ni ara juentxan galdetza. Galdetu. Ara, zarautzea. Zautzen dago, alako... Bai. Uste zate hola programan, ez? Zarautzen dala, ez? Bai. Baina entzun ez duen entzat, Azalpena. Ezer ez dakien entzat. A ver, Vale, pelotia imarri botatzen zuat. Ni esan nuna. Visión extraocular. V-E-O siglak. Bai. Eta... Begi euskeraz, nola? Begiz gandiko ikusmena, ja saio hortan, esan dezu bertsolari zenari jarraituta. Bai. Nik ez da ondo espliketzen, baina gizke esplikakot. Hori dek, ondo. Ezagutza multzo bat, eta orduan iken duzu ariketa batzuk, eta ariketa horretan intuizioa... Bueno, ez flipau. Ez ikustea begiak erabili gabe. Hori da, antifaza jarri praktikoena. Gauza ikusi. Hori, bitu ze ondo. Adibidez, irakurri. Beste, gero balio du gauza askotako. Hori dena. Adibidez, zauz kobazulo baten normalian nahizta eguna izan kanpuan gabia baino iuntasun ondutxo gadela, kobazuloan, eta irakurri da liburu. Hori da. O antifaza jarri eta ikusi nik zenbat bihatz jartu duten, honen aurpegisa, hola. Bai, baina. Edo zein izaki arrazionala, esaldi hori eta gero, ze esango luke? Zinezko dela. Zinezko dela. Eta hori denok... Bukatzek de bat, ja. Ja. Zinezkoa. Claro. Nola ikusiko zu begiak erabili barik. Bai, hori da. Bai. Baina? Ni atzoa zenintzen, justo. Atzoa zenintzen. Apuntatu da. Bai, atzoa zenintzen. Hostia, betu emanekin. Argiederrekin. Bai. Irakaslia dek hori. Bai. Hori da, saioa jundana eta saldu duna guztia, baina saldu du eta nik uste dut funtsa dela. Zezu kontatu dezakezu, hemen gauza asko kontatu ditugu, bai, sinisten, gian kostatzen dana. Baina tipa honek, izteiten du oso profesional, hori azteko, oso saltzen du, oso ondo bere produktua. Gero, zehatz,
zera zaukan, konpondoko zuna sesio bakar baten, Bai, disoktografia. disortografia eta dislexia bisaiotan. Zala, pin, pan, pun, horrela, pan, pin, pan, hau konpontzen da horrela. Eta gero daka webgune bat, zeinean, pues, bideo dauden umeak unon jolasten. Begi antifaza jarrita, eta batak besteari, pues, adibidez, ze karta askan atzematen dizkio. Aha. Erakutsi bari. Bideo zauek ez ditxat ikusi, baina bai. Ni bene sartu web Bai, horrean. flipantea. Flipantea da. Hori, a ver. Da. Aimarrek eta ni presentzia dieu. Gero, holgetan benetaren agertuko beste programa baten tema hau, berriz. Orduan, spoilerin gabe, baina presentzia dieu. Direktuen, flipa dau. Flipada dago errespetuz, Netza flipanti dalako. Bai. Ez, bea flipada dalako. Bai, flipantea. Flipanti dalako... Daina. Da, más o menos dek egan etxi ezela. Hori superpoteriak. Ni Zana, superpoteria eskola ditzen zio. Ezati ezela, ni egan etxiet. Claro, da, ia zira baten, nahiz da ikusi. Bai. Ez tezin izten. Claro, bilatzen hori da. Fasea da, a ber, bideo horiek trokatuta daude. Ikuste dituzu hor bi umeak, ume bat, liburu bat irakurtzen, kristoneko antifaz bat jantzita, zatezu, bueno, pues a ver, antifazak azpiti sartzen argia, edo ja oitu trampa bilatu, tipo, pues beste mago guzti bilatzea. Ilunpian izan ez gero, seguro argi pizka sartzen zaiola, eta baina gero ikusten duzunean hori, teorian ez dagoela trukatuta, dator bigarren buelta. Eta da, a ver, hau posible aldin bada, zergatik Amerikako estatu batuek ez dakate 2 milioi ume, ez dakize Arizonako desertuan trebatzen gero armada bat sortzeko hola, edo zergatik ez dago poker jokalari bat, artxi mega milionario egin dena, besteen kartak ikusten. Ja ikuspegi kapitalista batetik da, hola. Edo zergatik ez dugu ezagutzen hori arte. Gure inguruan gaitasun hori duenik, ez? Ja. Hor, netzako gonena izangoan, hasi eta pukau, bere formakuntza bat. Bai. Hemen sartu dio pertsona bat, ja barrun, Aimar. Eta? Ingiltauki. Itxi begi? Gaba oso Ondo ez ditu? Gaba, mobidua. Bai, gaba oso ondo mobidua, bai. Bai. Inoiz etxe pasau, terapia saio bat eta gero, holako gaba mobidua. Terapia saio deitzen dio. Bai, nik hola dituko notzan. Bai. Beak ez dakizela egiten, nik hola dituko notzan. Atzo, bai, 2 orduko saio izan zen, eta momentuan, potentia bai, baina sin más baina gero gaba, ostia, eta hor eguna bai pila bat hola en plan. Azaldu alda, ze egin zenuten, edo sekretu? Gauza ezberdinak, oso ikuspuntu ludiko bat ere moan, jolas moan, baina, asko hori antifaza jarri eta ariketa moan. Eta hola, supostamente ondo hasi nintzen, eskeni hau esan ostan behan gure holgetan benetako beste kide bat da Ashlor. Ash. Eta Ash ja da, dabil hori ikasten, ja bigarren mailan dago, ez? Izen horrekin nola ez du ikasiko, superpoteriak izateko eskola baten, Claro, es que, Dios, guapoa, Bai, arrai. Bea bai dela guapoa. Bai? Nik izan dia diri ertengo bula. Nik izan dia ertengo bula, Ashlorrek. Bai. Ez izan dinei. Nani Ashlorrek esan ostan, Kevin, zu seguro ni baino betengo zula. Eta ni pentsa nuen, seguramente bai. Hoi pentsa nuen, nozan bai esan, kada. Seguramente bai. Eta horri ne perdizio izan zen. Zateka, ni fanintzen autoexigentzia horrekin, Ashlorre baino beto inbiot, eta orduan, hola. Ja. Kompetitio, Bai, horrekin fanintzen, eta, a ver, noen geizki baina, Gau, testu inguru gehiago amateko, Bai. tipiak, esategu, 6 edo 7 urtetik 12 edo 13 bitartean, 100 lortzen dutela ume guztiek, beste ikusmen gaitasun hori irekitzea. Bai, bizizu irikitzi esatezio, behar ez? Zer irekitzea? Bizizu ego... Bai, ikusmena, Bai. Gurean, ja... Guia zara eta, horriak gruz asko daku eta horri desmontaikia zaila. Batez be, bakitu zen, nik ustez zaila, sinizketia. Ja. Sinizketia, Aldala. Deseraikin berdeko, deseraikin. daukaken gauza bat. Nik hasi ulertzaiat, ikaragarri kuestionatzeik. Hau da, ibeik itxi eta kapazio hori eukitzea, ni susto galanta hartuko nian, Esketzakia nahiko nuken ere. Bai, abantalla bade, baina hostia, gehoz eitek informazio horrekin. Txekiat. Baina, a ver, Marko, baina kontu ez da nik ulertzetena, Ez da ikustie behixe itxite horiek kontu ez da hori. Kontu eta
Gero horre ikartzen duen onurak, adibidez, ikasketatan, gauzek lehenu hori barneratzeko, errastasun batzuk ekartzo hitzetako ordun, memorixe asko lantzeala eta memori... Bai. Kristona bat azetxeanan. Kirolen hobeto hiltzeko... Berez ez dala, hori ez dala benetan funtze, naiz da, flipante izen. Naiz da, flipante izen, horrein. Gribe oso potentia, daik. Bai. Joder. A ber, potenti dala ez dezaten, baino, funtze ez dala hori ez. Bueno, ez que ne ustez dut bi gauza horrek, bat. Zuk lanketa personal moan eta zuk lortzen duzun abantaiak pertsona moan bizitzan, Bai. hori da bat. Eta bi, gauza batzu posible baldin badia, horrek buruan ikunduzun boom hori. Hoxe ba. En plan, a ver, orduan ze. Superheroia zaila, Osa, zela dugu posible. Bai, hor bat gero, besti eure aldeakadek, ze puntotaino nik, zauzkat, neure inkapazidadik, hori sinisteko, da zeba. Ez? Ik sortute hori sinismen zea bat, struktura bat, horren bat pixkat moitzie, ostia, teleli ematei, ez? Ate bat irekitzen. Ez aldizu ematei, imagina oin, zaiat, egozer gauza. Imagina kuadro hori altzau egala pixkat, hau, zentimetro bat, ibarri ikusiek. Nahikoa. Ez da, ze paso, ez kuadro hori altzain, ja gaina, fizikamente imposibili, orduan, jata, kriston bildurra garrapatzea barrotik, ez? Egu ikusten baldimak. Beste, inok ez dizinisten. Bueno, entzet, zaila izango ban. Eta kasu enten flipantean hori eskaintzen dela, era profesional batean, ordaindu, eta bideoa, kuadro nola egiten duenegan, bideoa eskaintzen dela webgunean. Bai. Niretako flipantena hori de, porque, bueno, alako, ez? Gauza flipanteak denok irakurri dentzun dizkiu, baina pasautan. Azautzen. Antxe, venga, ba, Norbaitek, superdotatu dauden bezala, zukak zentzumenian, ez dela defektu bat, baina minusbalio bat bezala, atrebez, plusbalio bat. Osea, zekak zehoze arrarua eta gaitasun izukak, zeki poblazioan portzentai txiki batek. Hoi onartzeko presnatxiok. Baina, hoi landu eta denoi irikitzia dola, ni elek esatu nadek. Ja, eta ikusmena bezala, entzumena eta gauzak eio baute daude, entzumenekin hola, galera zabaldu bezala itezaiak, eta orduan zertzeoak hemen espandiutako beste histori bat, eta horrek nahi, pixkat, en fin, bai, ez da mauko min bat jartu zaiak, hola, bertigo txiki bat. Bai, arnaz hartu behar dira sakon, Bai, de hecho, bazio, ez? Zer? Entzumena eta horri hori ez. Ez que gauza gehiago, ez que niatzua jaun nintzen dezan oztan. Bueno, zu seguro zu landu, eta hasi zen ezaten gauza batzuk, baina hori posible da, hola gauza batzuk. Ja, superpotere... A ver, seguro zu landu. Katalogo. Begibarik ikusia, telepatia, a ver, seguro zu. Eta, baina ze, hola, hau kataloga moan, eta ni gurot... Capitán América. Aslor. Thor. Thor. A ber, ni nahi naiz diru pixkatan ahorratzen, Aimarri ondo horretzen baixo, ondo, zan nahiat. Nire prozesun gertutik ikusi goiat, a ber, nola dejun, biharren esperientzia, karo, Aslor niretzako pertsona oso konfiabli, Claro, baina ja bi pertsona izango dituan, horti pasau, eta, bizionurak segundo lau juguen, ni urrena hornatxio, dindon, diru, baina... Ni eta semia. Claro, es que... Eguneko egun. Bai. Eta eguneko egun. Hostia, sí. Zeitik amabira. Claro. Zure semale bakoi gola arazorik, disfuntzinorik, mugarik... Bueno, ateako, zerbait, baina... Claro. Bestelare, ora ipatze oso garbi, dela onuragarria. Ja. Onuragarria bada, eta gainera jolasten. Zer gertatu daiteke gaizki. Bai, itxulean ez umiak ondo pasean doa. Horra faten dira eta ondo pasean doa. Ja. Zer, dana jolasten da. Ninu izin ezkon terapia saio baten jolasten. Dana jokua. Hemen bai. Hostia, hi. Hemen, azundu moitze, txik, Gu olgeta mehetanea etxetia etorra batzuk eta hemen importantena hori dek. Ez gaitz olgeta meneta iguz, egin, gaitz. Analizaz. Ni zain egon berandu hau grabatzeko, zen hortaz hitzein, batez ere irekin, ez nitxakin artista gogetoreko zian, argitzeko pizkatu beto, porque ni hori, nengoen ateko bere eskolako hortan, atian, apuntatzeko, porque hau, dena dauna. Ikusi nahi dio, da benon dagoen hemen... Bai, trampa, ez? Trampa edo... Zoze, porque ez da, hau... Eta ki? Esan gotzut,
hemendik ez dakizema programatara antifasa jarritia behan duen. Aresti? Aresti alda. I ultrasurra izenez. A ver, según. A ver, es que A ver, superboteria aktibatzeko. Claro. Ez da garesti? Ez, claro. Zer da merketa, zer da garesti. Bai, Ez que nahi hortxe. xurtasuna da oso relatiboa, adibidez. Kaina bat erosteko orduan oso xurra naiz. Ze kaina? Arrantzugu? Ez kaina bat hori, nola? Kaina hartzeko orduan. Garagardoa. Kaina erosi ez da esaten normalin. Bale, Ez da esaten hori. hartu? Bai, kaina hartu, esatek. Erosi normalin ulertzek, tipo Autobusa arrantzuri bezala. egula. Bale, kaina bat hartu diruan truke, hartu notenean kaina bat diruan truke, diru hori emutia, jodi ginen, esaten. Eta mierda hemen, 2 euro eta piku, Alperrik. bai, baina gero, Ja. terapia sesio bat, imagina, 70 euro, Hori merkea. Ja. hola. Ondo? Mega merke. Zer, honek ez da balixo, 70. Oh, Ja, Nik ezaut, ja. terapia sesio oh bat, mama. que aparte nabil, terapia nabil aparte. Gure entzule badakite. Hostia. Gauzek konsumo onditxe aukek, ez? Bai, ni konsumo hunditxa, bai, diru ne soldatian eguneko hundi bat, movida honeta doia, batzeneko 2 urtetan. Hostias, badek, 3, Mm. 4. Ni inbertizio horren alde auke bai, Barne mailakoa. Bai. Bai, inberdik. beste. Tamainen, Tamainen. Sententzia existentzial bat garrapatzea dut, eta Ja. akabitea igual. Así que, Guau, ja hori jenti pasauxako. bai, Ja. bestela adikzioa, bueno, mila gauzatan eroitzaiz nik usteat. Ja. Helduleko bat garatzeko balio bai, Hori da, duleko bat. bai, ez da hilotxa ikuki behar izateko. Ja. Osea, beste Ah, profesionalak bezala, psikologo batek duinki irabaztei bere bizila. Bai. Nahioko nik jende keio jungo balitz. Eta patipan nabaituko balitz aiek, jutaiala. Orduan, Bueno, izango ginateke Argentina. bai, baina ez da bereziki txarri. Ez. Dek, alardi gaita bezala, ba, nire dentistana ez da kajun berrik. Iba, gero aguantazak gaineko mina, Ja. Ba, gure igualadek. Osa, ni terapia ez, bera, nahi bat izan zian, nik problema aska tenia whisky jatet. Vale, ondo, hola luzitzeik. Ja. Zein da? Izton goja egite hori. Zaizu lasai. Hemen berdiat, bere presentzia, orduan, hori bazeok. Diru aldetik merkeo, whisky. Bueno, segun ze whisky. Bueno, zenbateatek, Bueno, claro, ja, hosti. Ojo. Ne lagun batek esaten nuen, ondo zauzenean landu bidea barnia, ja geizki zauzenean, ja berandu da. Claro. Fisioterapeutak berdin esate. Alaik. Fisio? Fisioterapeutik. Bai, jo. Ja. Ondo Zetorri zauzenean. minez, torri Ja. ganoraz. Ja. Etxotik ik depresio baldin baukak adez meditatzia oso peligrosuadek. Txarradek. Bai. Bai, Osea, zer? kontraindikatu zeok ez tekin behar hori. Konekten duzulako abismoekin. Bai. Hostia. Eta eramatea du gauzi txarren eta momentu ditan obia dituk lehen estia jarduera fisikoak, bestelako entretenitzia, obia de basura ateratzea meditatzea baina. Ja. Drogatzea bezala, zaudenean, ez? Ja. Ez erunik ez. Ni Nacho terapia olago, bueno, ixe ozerren alde, baino, ixe ozer. Nere anak gertura Ixe udan, hori ixe ozer. garrantzitsua, Ixe, gara. Pizka irikile berdik. Beti berde, pizket irikile. Atetxo bat. Baino ez gexi prolongatzi denboran, ze ez dela, Bai. oro ezin berdi hasita buku. Bai. Hasita bukau, eta bukaeri ja, hortxo bukaeri da, ez horrata, ez alutzo zio bukaeri da, ez da. Zio bukaeri da, orduan zer da, beti, dependentzia sortzek. Eustek garatzen zer, ez, dio, txaiat, nara ikusteat. Aparte, diru iturri handixe, hor, zikela, Totalmente, no? Aparte. Orduan ba, ni limitea jartzeko da. Jarri limitea, jakiteko. Ni buta ja, Jakiteko zure era nizela nauen. Claro, ni máximo 2 urte. Hostia. Hortxe, goia, ez? Maiatzen. Ez máximo 2 urte terapeuta berdin. Igual, claro, i pentsau, azte izela terapiaten, txaiat, arritxein. Txaiat. Beste terapi betiko, psikoanalisis betiko. Hauela arritxena 5 urte eskatu zi, borre jainen berritu arritxe ikasitza, ze. Psikoanalistina guten baldin maiz, azte azkenero, 2 urtez, ba, ja está, aurrera, ya está. Utzi eta ostegunetan hasi. Listo? Hori da. Maiatzen nimi igualakin 2 urte. Gizki? Txaiat, ni hoi nire limitiek. Hombre, begi superboteren eskolan arabera, denbora galduek, baina... Bueno, Bai. kalean jarri eta dirua gota gara, txak.
Bai, Aslorrek, ja, lehenengo etapa, 10 sezinoko lehenengo etapia bukatu duen, eta ja, irakurri egiten dugu. Bai, edo? Bueno. A ver. Hori itzakio seguru. Hori itzakio seguru, ez? Maleta hontan, dau. Maleta bat zion hemen, Maleta Ai. Hone. Hau ja. A ver. Spoiler izte, a ver, es que... Hau pertsoni. Bi podcast nazte. Baina, hau, zuzenien ez goen, nin? Zuzen ez ginean, Eixe. Orduan, Beraz? ezin jasen? Nio gezan etxe oso hor, gero. Bai. Claro. Hostia, ima. Hostia. Haime bakau, Kevin. Bakau. Spoiler bat. Venga, ba, ya saizak. Ez. Ja, saizak. Ez. Jo. Bueno, esan beharreko esan dek. Pertsona Bai. laguna, irakurri egiten duna, begiak erabili barik. Ez que justo hor dau mai honen gainean maleta bat, eta horren baron kuaderno bat, eta kuaderno hortan gauza bat idatzitea, eta justo... Ba, justo hori irakurtzen noiz, ikusi gau. Ikusi ez, baina... Avance informatibo. Vale, Bai. Eta egin zunean, zer, ezin da, erreazioen berri izin. A ver, hor ja programia jui. Vale. Olketan benetan. Segunetan, Spotify gainare, multinazionala. zensura bineo, Spotify zentzura bentziu. Zazpiaren zaioa, Logoagatik. justo zazpiaren zaioa esan zuan. Visión extraocular, da jartzean, arriure ikurra. Kontuz, inglesez jartzen, kontuz ibili, tema hauekin, Baitzea. ez gezurrek. Kantoa jarri ginean, Copyright. kontue gero Spotify, etxai, azue, ilegal hau gezuen, no ez? Ez. Pauteko hogek. Ez. Ahi ez daukek ezarra. Spotify ez daukek. Baina, jendi zeukek ilegala. Horren noin, indiek kriston barri di, eta oin jendik ejatzen, txuri. Nitxe guat ez dara Spotify. Horren arabera, zentzuratu dizue, musika. Baina iBox bai, eta arroza zarea ja berri gotzen dan. Ala bamaten. Zenbat ere goten da programia? Bi astez behin. Ilargi berri egin da ilargi beti egin. Hostia. Bum! Egon, ilargien zain. Beste bat izatia zeukaken, igual. Egon ilargiari begira. Claro. Jakingo, egia. Oso ondo. Pues orduan, ja, momentu gorena frustrado duzue. Ikusi zuen begiekin, kasu honetan begiekin. Superpoteren egiaztapen definitiboa. Bai. Porque berak trampari... Bueno, entzun zaioa, vale, venga. Entzun Zema harrenga harten gu, baina. Ono gizio esan, lehenengo temporadak graute zeo, ja? Eta biharrengo temporadako ja tema xente zauden, eta gogotxu. Orain bitu, zen profesional, Ez que este gala normali, ja, ni prepaute garetxe erantzun batzu. Aita eta Mari eskina diote, beti lagundu izan horretako. Batipa aitari. Gero, azpitalde bakoitza zeago, tematika konkretu batzuk, o... Bai, bueno, eixe bai zepastatzean. Bentso programi egiak guk, ez? Horretan benetan, da gero honek zauke DG bat. Hemen sortzetuk zea batzuk, feedback bakatzuk, eta gero, hastien zier tema hartatze, eta horra ziztek eixen bat temak. Azkenego taldea, bezala. Hori patatzen. Zimaz. Baina, bai, aiz lor da beza tipo bat, Aimar, uri bezalgo ginetiaten hortan, geixo dek, bai, espiritual ambienti, pixka hori intentatzea, baina, ez da, erresa. Azkenin, espiritual ambienti... telefono kendu, zer de programa da gau? Seguro, beste hau dela. Bez, ze programa da, tio, telefonu, Bizki? Bete, Azkena intentau genean, espiritual mailan da itzeki da hola, intentau, más o menos. Azkenin polizia jartu genean. Hostia, bai, armak. Armak eta beti hor, bai. Zor zulo ilun batzu zaik, erakarri jauna. Gai polita hori. Armak eta... Arma polizia eta, bai. Ez da bai da mozen gaina potentia. Gutako bindartien. Bai. Alde eta kontra. Bai, arman alde, bai, arman kontra. Bai, básicamente. Mitiko. Ja. Mitiko. Eta violentzia ez, baina... Bai. Violentzia horren kontra, baina... Ez bat eguen violentzia bai? Bai. Arma bai. Datorren lekuti, datorrela. Findute. Findute, besti kontra totalmente. Bai, totalmente. Beti. Bai, karo. Absolutamente. Oin ez te horre pikako, Ostia, buklia dela. Zer ditzen ginen gerrai buruz, Bai, baina beste leku ateti.
Beste leku batetik. Formakuntza emango unala eta igual. Ni espia sartuko nintzela direktamente eta zein gogenuten, oan gerra etorria, bilar, orduan zein da pausua. Hora jatu ginean, bai. Segun zela zauzen interpretauta horrekiko zer, imagino esatu zu, soldadu, ez? Nik hori imagineien nabil, niri hori esatia, ez? Norbaitek esatea zein behar duzun. Bai, Kevin, zelako eta bizena? Slater. Kevin McIntosh, onuko soldadu bihurtu izan. Eta horren nik pentsot bi aukera dakot. Bat, emigra bilen dut, edo bi, intsumiso bihurketan naiz, eta ondorioz kartzela jaten naiz. Eta izten bostai, liburuak irakurtatu, eta gaina antifata izten bostai, beste gozatzen. Ondo? Ondo? Kartzela erakiek. Kartzela. Hora, auxilioa, ez dakit. Ni tiro Depende orduan ni etortze baldin ba hemen. Ba, okitzu? Bai. Nahi aitonak askopetan segurua nola funtzionatzen zuen, nola kargau, eta hiperpoto bat tiro egiten erakutsi ziak. Ja, pentsautzen zian, Hiperboti ondo. arrisku gehiago daukala. Hiperpoto... Lakazko hiperpoto. Bueno. Ba, eta etxean arma baldin bazeon, emakume batek etxiola bildurrek aurki behar, eta arma erabiltzen jakitea, bazala jakintza bat behartzana. Gerra bat etortze bazan, emakume batek arrisku gehiago zula ulertzen zian behar. Eta denoi lehenguzu guztiri, guk denok ikasi ginen izeko eskopetakin tiro ditu. Bueno, ez da torgazki, Jakitea, jakintza. Jakitea. Hemen norbait armado sartzean, gu babesteko aina zekia. Ostia, ondo garbinean. Bai, irudikatu da zeukat. Gero, baki zerteken nik zerua tiro ditia dauka, bere horrek asko inponitzek. Nik ondarru lagun bat zeukat, bere amonak hori egiten bakarrik zekian. Eta onduan, ez egizema soldadu etxian, eta bea, etzien etxia utzi. Eta horregatik etzieken baserria galdu, Behan mantendu zelako eta loitezian kargautako rifle batekin. Hola, mantalian, nola kruzauta. Ostia. Eta izema soldadu ere etxian okupa. Eta, bueno, aurre ikuspen batzuk indizkiat. Bai, ostia, bai. Osta, nik beti pentsatu lagunak ze gauza aporta indoztain, ez? Baina, kau inoiz enukan zureatik hau albertu, eta zazuk nahi aporta indoztuna da. Arma etzaukean, nire nahi agak egizteko federazioko zera daukana. Ni bazen ondo arma bat. Baina ni bazekian dunda hon. Ni bazen ondo arma bat. Bueno, vale. Erandion. Erandio goikoa. Erandio goikoa? Arma bat hor? Bai. Bus bat, nolako... Ez? Kutxia. Ez. Hau, holgetan bentaia kontako ya. Hombre, zu ez gestu entzule mordu, Gu torra jo propandit, ja. Ez di matei, baino, garbi? Ondo gaitxo. Ez ez bai. Claro, es que erandio goikoa, hor ja, ta gantxu ez ziok, Bai, ekstona. Es que... Keminek ezekik, ez da non dagoen. Zatei baieta, Goikoa bai, baina. Goikoa bai. Opa, erandio? Ba, erandio goikoa, leku polita, oso berdia, bai. Eta bai. Baina etxie... Ostra. Etxie ere berdiunan. Zue kontrolatzen ez denborien, ez? Batez. Zue ze programa daukezu. Telefonu jo, hemen ordenadorien... Betxun berde, zema denbora faltadu? Zema denbora guek, zuen programia. Ordu bete eta ordu bete. Ba, 8 minutu zabe. Zazpi. Bai. Osa, gerra borobiltzeko gaina. Bukatu dugu gerrakin. Falta diala esan duzu? Bai. Eta ikasi, nola posizionatzea, ez oso informauta, gerra nazintuan. Informauta egotea eta lubaki baten zure gure guztia... Den bergauza. Oen. Piro bota barbadia, ez? Ia aurrin ikuste honik. Aurrean ez. Ba. Ni beti bigarren. Bai, gorputz bat aurretik, gero ja. Zein jarriko jau aurretik? Erroia da gaur egungo gerra. Gare batean ipikoa, ez? Joten nintzen hor, baina gaur. Osa, ordenagailu puta baten aurrean, bideojokotan. Mi bidali zea bat, inkluso ya ez da hori ere. Den katxarroak eta hori behidera flipantzia. Nik esartena emeritze garramendiko gerra deke, izeko eskopetan. Claro, nik eskopeta entzun duanean... Jarri, ne segurtasunan fede dana zugan, eta oin esatu dana desmonto dikustazu. Ez, hau nahi lagun batek itxateik, hemen izeko federatu pila bat zaudek, gerra bat etortze bai jandia entrenauta zeuk tiro egiten. Eta bere arma zeukak, eta bere munizioa zeukak. Baina hori emeritze garramendiko gerra mota dek, ez? Hor bai. O espatekin, hori, bueno...
Ja. Niagot Tipo gladiator. arazoa, Baina, orain, nola da, fusilea. Gazako adibidez ez daka zer epikorik. Barkatu. Ja. Nire arazoa da, disparatiko bi gauza buruzu. Bat, posizioa eskerra da eskuma, ez? Eta beste bat, posizioa begixana, eskerra da eskuma. Konsidu bideu, nestos konsiditen. Nik ona naiz eskerreko begixa itxi, eta eskumako egin ikusten, beste kaldian jartzen dut armia. Orduan da, bai, kuston problemia. Bueno, laste zure zona goza hori. I behixe egitxite. I laste behixe egitxite, jo, tiro, motei. Hori ba? Behixe egitxite. Bum! Ez? Gaina superpoteria garatutakoan, sartuko haute gela txuri batean dena itxita, hor meditazio baten gaudean, eta etxaiaren mugimenduak aurre ikusten. Bira, baukak Eta kubo txiki batean kaka eta pixa egiten, guztia. Hortik eta gabe. Eta esaten dugu bai. Horte galartei batian. Testualki. Hostia, tio, kauza honiko pa, Baina, bueno, salbatuko mundua. Bueno, Kevin? Gero tortu egin moztai bai, aspaditzen nabil asko mediteien, ez? Eta tipo bateri esaten txat, hemen ja ordu erdi baina guztion doia eta mine mutun dozta. Perfecto, mine mutun gotzu, zentrau minean, eta hola medite orduan pentsaien doztia, tortu egin moztai egun baten, minetik iezin biharrian, venga, minean zentrau. Tipo Rambo? Ne barrabiak hartu, ze imagina magiuki hartu, ez? Eta ne barrabiak, kriston ostrizia muten, eta ni, bai, hor mediteien hor sentien. Ja. Ni de palo. Nik usteat, Nik usteat, bai. Aguantatzen? Bueno. Uste gorra, imagina jarri duguena, Hostia, de repente... Horregatiko menixo da dantzeian nebarua zareik. Idiazago gazta pixka batekin, antxe, intxaurrak apurtzen. Mufa, ya está. Lau minutu dozkezu horri bulti mateo, Vale. Zoze politia ningulo ningu berba. Ese politia. Hostia. Honea lekukoak etorri zaizkiak, lehen, honea bidian entorrela. Eta, joel oso politia, Jesucristo beira jo. Kristona? Kristona, ez zuzene? Oso. Erakutsi kamara. Eta gau barrua behiratzen eta etzakiat, emateik ikastolako rematrikulako propaganda emateik bildun nahi izatia zeuka. Bai, gara egun bildu. Bai. Du, testigo jehoak etzakiat, gure antza hartzen adituko. Jesucristo alde batetik, ez dako melenia, ez? Ja. Ez dako ule... Tipo Gabascal, ez? Baina... Pelukaikua. Hori de, a ber, nani geixena zailena txigena dek, garbinena jutetu testigos de Jehovako, nereana segule ez ditu etortzen. Ni beti pasatzen behasen ondotik etortzeko behasen nereana, eta ez ditu etortzen. Bai, pixka probatzen behitzen, tipo, aina ere batzutan ojeatzen behasen dokumento batzukin, egotetu normalen papel batzuik. Segule ez ditu gerturatzen, neana. Lan hori aspalditik itei, eta seguro hauek patroiak eta aztertuta izango dituztela. Seguro. Hori bentziat, igual baina Mesias bat ematea dela, ez? Igual... Neuk... Ezago zo Mesias, hai! Guk! Pastor batzuk! Beste bat. Bai, hau gutarra. Bueno, belar kontok eta behin utzita, beste irten bide... Kristona. Jo, neu etxe... Hain zuzen, ere? Azte santuako bat, Planik ez paukazu, hemen txe kriston plan. Bai. Eixen, ne ustez bultzaka mezin, ez? Honek? Testigos de Joatarrak. Bai. Baten ba, Kailan ondoren. Zan nahiat, niu etxe ambientie goraka dihun bezala, testigos de Jehovako, mantentzen o beraka? Nik betiko kantidade ikuste jat. Bai? Bineka jote jo betita. Baina... Ez ba, onja ez. Bai, nere etxeko timbria, maiztasun batekin 6 hilabetean behin joien dabe. Espreski nere etxekoa, behin nea nahiak jota ondo tratagotzen. Gai, sartu, ez dakizua, urakin behar behien daula, eta oin emendik gaur, Zein da sarrera? Ez da egin haut. Zein da sarrera? Etxeko atea irekitzeko erabiltzen duten... Claro, bi esalditan... Kondensatu behar dute dana hor. Zarratxalde onda, guardi onda hola. Txalde hon? Irekiko eta... Irekiko? Bai, hola. Euskeraz. Bai. Pikolu bezala. Euskeraz? Ere bai? Hemen folleto euskeraz. Folleto pizkat bai. Hostiaz, cuidao, Baina... Pikolu euskeraz omentzailtzek. Vale. Bazterretan, Bilboko bat. Ni bakitzatzen nahi zen, 2 egun segido, bat, itzaldi bat ikusi nuen, ez? Itzaldi baten egon nintzen. Eta aurkeztu duen Pepeko batek. Eta urrengo egunean ikusi nuen Durangoko
Hori nola, udaletxeko plenua eta hor PPkoak berba egin bain. Eta bi gauzak koinziditu nahin. Bat, bi PPkoak Euskaraz azten zian berba egin, nahiz eta ez ez jakin, mina bintzat irakurri aldo gena. Eta bi, Euskal Herria kategoria erabiltzen hori. Ostia! Bai. Hori ondo pentsauta. Eskuixo ondo idek. Ni beti esateat. Hori ondo pentsauta. Eskuixo beti. Hori GKS-ek ez dik erabiltzen da. Ba, imagino, PPko ya. Ez, GKS-ek ez biltzen. GKS-ek ez ditu, abertzaliak. Baina ez zer erabiltzen esateko. Ni ere ez, Ez dik esan egiten, etxok lurraltasunik, dena proletalgua. Bai, baina esatik oin da EHK, ez tekiz zer. EHK ez. Euskal Herriko Kontseilu Sozialista, bai. Eskerrak zuzendu dura, zari imagino, bestela horra geraketan bazan. Oso gaizki. Agian gure entzulen laurdena, galduko Vale. GKS-eko ez zuen entzuren laurdena? Baten bat bai. Osea, geobaleko kontra bazako bitzea. Eskutuan, segurazki, aitortu gabeku bat. Hori bat zedek, Baina, bueno, ikzaldu deke Pepeko kabroi bideoa, lorpen bezala, baina hau. Nola tipo? García, ez nola tipo? Pepeko bigarrena. Aparte, zinegortzia izatea Durangon, ez dakiz den Pepeko buru garain, pues horren bigarrena da tipoa. Eta guztua gehiatzen da, Euskal Herriagian behin aipatze du, baina gero aipatzen du beste gauza guztiak, josepa. Hori izan, desekin den mugimendu horren. Euskal Errepublikan arteko mugimendua, desekin ninja. Independentziaren aldeko nolabaiteko moztio bat bozkau, hau azerretu zen, noski, bekoa beha zer bizionez, baina uste dut ez duela inor alde bozkau, independentziako moztio horren alde. Durangon, inor bez. Beraz, egin kontu... Bai, egin kontu... 2007! Euskara zaztega berbekin eta Euskal Herria erabileak konbentzu egin dago, orduan. EH Bilduko konbentzu eta gatu ziren, orduan behan diskurso egin. Bai, horregatik azten ditu ziren. Ja ez da sexia, independentzia. Beste zezer bilatu da, zaio... Ez da bertzale, zaberri, zale... Zarra, hoi hotmailek bitxia bezala dek. Hotmail hori bazeukea, baina lotxatan bezala. Ella zarra izekela deklaratzek. Ostia, hori guapu egin. Eta abertzaleak konside egin za? Bai, ni banau ketxotik. Ni praktikan ja abertzaleak. Bai, banau. Oso retro zaritza. Oso retro, bai, bueno. Hotmail, abertzale. Bueno. Bakarrik ipa Euskal Herrian geratzen dira, abertzaleak. Bueltauko gero. Bai, bueltauko. Dantza kampanak eta bezala. 20 urte barru. Bai. Bueno. Oin dana azkarro, zela. Bai, azeleratu zion. Bai, lehen 20 urte zana, oin bost bat urtin ja berriz bueltan. Eta ja, momentoten ja dana berdin izango. Vale. Danak igualak. Bueno. Betxai, zu jaingo zu, minutu, osea, 2 minutu pasau. Ze jartzeo? Hau, gure programa este pasatzen adibidez. Gu batxo, ordu bete, txukundazioak. Ni uste nean zuetik isierko nula, baina ez. Ordu bete da automuga, ez? Edo irratien zain... Claro. Irratien parrillan... Claro, bai. Que vendido. Gu irrati... A ver, que vendido, zeba. A ver, guri ondo patzezio, Ez horrati vendido. Claro, edo esame, Euskal Abertzalea finantzatutako podcast. Euskal Abertzalea, GKS, dana batea. Ez da eskote pasatzen, GKS, ez GKS baizik eta azpiliko... bai. Nola, aginpe. Baina, aginpe, GKS, kupula, ez? Kupula. A ver, hori, Hernaniko... Hostia, Arrano, zeizen dago, Arrano, Garin. Garin Ezker Abertzaleko esan bezala. Garin? Nire ustez. Hernani izindek, ez? Ezker Abertzale... Kapitala, bai. Ez? Nere burun bai. Gare baten bai. Berdina. Berdina espeiti. Aparte, ondo untatze, diru asko matezu. Beltzian da. Bai. Gorrilla. Txampon gorra. Dana 10 eurogotan. Dana 10 eurogotan. 10 zentimo ez? Baina mordua. 10 eurogotan eta 5 zentimo gotan. Dana horrexo. Eskerrak. Orduan, agur. Bueno, olgetan benetan entzun. iVoox eta Spotify. Eta Arrozazarean etorkizun baten. Eta Arrandegia Bolinete. Baina Arrozazarean kapitala, hause esalde ba. Zein? Bergara. Bai? Indalgune. Txapa irratia bihotzean, Eta gehiago. Hora txapa, ez gehiago ez. Neku ba, gehiago.
Venga, itxaiat. Bueno, Eskerrik asko. Ondiatzeatik. iti. Eze, Gambara eskintzatik eta garuine... Bai? Ba, Kristo ekartzeatik gure artera. Folioto batian. Bueno, nola espeitzea gai? Niz, espeiuzu, tío. Zer da, hori, gaben, Dios. Egin kontu 5.000 kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez aurrea bidea elkarjan horretan